Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Andoni Urzelai izango dugu Laburbira proiektuari buruz hitz egiten. Eta ondoren, Gorka Laurnaga etorriko da Stop Fosilak ekimenaren berri ematera. Horren aurretik, ikus ditzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1944ean, Rukeli boxeolari ijitoa hil zuten naziek Neuengameko konzentrazio esparruan. Johann Trollmann zuen izena, eta Romani jatorrikoa zen. 1933an Alemaniako pisu semiastunen txapelduna izan zen, naiz eta erregimen naziak tituluak kendu zion. Berriro borrokatzera deitu zuten, baina bere estiloari uko egin ezean lizentzia kentzeko mehatxupean. Trollmann ilea horiz tindatuta eta azala talko hautsez zurituta azaldu zen, ariar arraza karikaturizatuta. 1942an atxilotu zuen Gestapok ijitoen aurkako operazio batean. Konzentrazio esparruan ofizialen aurka borrokatzera behartzen zuten humiliatu asmoz, eta Emil Cornelius izeneko kapoari borrokaldia irabazi ostean, honek kolpeka hil zuen. Romani herriaren martirietako bat da. Gertakari horretatik 2 urtera, 1946an, NBEko batzar orokorrak erregimen frankista gaitzetsi zuen erresoluzio baten bidez. Bigarren Mundu Gerraren ostean, Europako nazi eta faxisten paradisu eta gordeleku zela salatu zuen, besteren artean, Otto Skorzenzirena. Europako gizonik arriskutsuena izendatuak urrezko jubilazioa bizi izan zuen Espainian. Frankismoari ezarri zioten bakartzeak, ordea, ez zuen asko iraun. Guda hotza hastearekin batera, Franco aliatu estrategiko bilakatu zen AEB-entzat, komunismoaren aurkako gudan. 1950ko azaroan beste erresoluzio bat onartu zuen NBEk, aurrekoa indarrik gabe utziz. 1985ko egun berean, otsailaren 9an, Imanol Lertxundi Porru hil zen Ondarroan, ertzaintzaren karga baten ondorioz bihotzekoak jota. Amnistiaren aldeko batzordeen mobilizazio deialdia iragartzen ari zen auto bat geldiarazi zuen ertzaintzak, eta bizilagun multzo bat autoan zihoazen 2 gazteak babestera gerturatu zen. Bertaratu zirenei astinaldia emanez erantzun zuten agenteek. Tentsioa, ondoren, polizia etxera lekualdatu zen atxilotu zituzten gazteak babestera joan zen jendearen eta ertzaintzaren artean, eta bertan eman zion bihotzekoak Lertxundiri. 2005ko otsailaren 9an, Erresuma Batuko gobernuak barkamena eskatu zien Guildfordeko 4ei. Guildfordiriko pub batean, Irak 1974an egindako atentatuagatik Gerry Conlon eta Paul Hill irlandarrak eta Carol Richardson eta Paddy Armstrong inglesak zigortu zituzten. Pertsona horiek ez zuten inolako zerikusirik atentatuarekin ordea. Torturapean egindako autoinkulpazioetan oinarrituta eta frogarik gabe zigortu zituzten. Espetxeratutakoan, baten familiako beste 7 kide ere atxilotu zituzten, haiei laguntza eman izana egotzita, tartean bere aita, zeina espetxean hil zen 1980an. Kanpaina sozial handi baten ostean, 1981an errugabetu zituzten. Kasuan oinarrituta, Jim Sheridanek In the Name of the Father, aitaren izenean, filma egin zuen 1983an. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Gaur, Zibibox Iturraman, 7an, Wong Kar-wai zuzendariaren Happy Together filma, zine foruma zikloaren barruan. Ziklo berean, bihar 6an, Zibibox Mendillorrin, El hijo de la novia, Juan José Campanelaren filma. Zibibox Sandu Zelaien ordea, Dolores Fontziren Blondi filma, arratsaldeko 6an. Larun batean, Zibibox Pompelon, Kara, La gurú del pop komedia musikala izango da, Metamorfosis taldearen eskutik, arratsaldeko 6an. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Voxek Aragoien aurrera egin du PP eta PSOE erortzen diren bitartean, eta Txuntak bere posizioa indartzen du. Lehenengo puntuan, Azkonek hauteskunde aurreratuetan huts egin du, eta Voxen babes gehiago beharko du, bere xerrekuak bikoiztu baititu. Bigarren puntuan,
Txunta ezker alternatibaren buru da Podemos gabe. Hirugarrenean, PSOEren porrota alegriarekin. Argazki nagusian, Kike Juanto abeltzaina bere potroekin paseatzen ari da Leixko baserriaren aurrean, Itzaltzutik 2 kilometrora. Honen titularrean, Itzaltzu birsortzen ari da. 22 biztanlerekin Pirinioetan bizitasun eta ekintzailetasunaren eredu bat da. Horiz, 3 herri trail 2026, 21 kilometro euripean. Bestetik, Brauliok 55 jokalari fitxatu ditu Osasunarentzat. Azpian, Martina Kalbok anbizio handiz hasi du padelaren mundua. Eskuineko berrietan, batetik, etxebizitza berrien eraikuntza motelduko da Nafarroan 2025ean. Beherago, 7.231 pertsona, 585 administrazio lanpostutarako lehiak eta oposizioaren lehen proban. Azkenik, Tafallako azokek ez dute hutsik egiten eta artisautza biziak erakusten dituzte. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburuak. Peperen garaipen gazigozoa Aragoien, beste kolpe bat PSOErentzat eta Voxen babesaren gorakada. Abaskalen eta Txuntaren alderdiak dira emaitzak hobetzen ari diren bakarrak. Irudi nagusian, eskatzaile kopurua handia zela eta proba Nupen hitzaldiaretoan eta Elsarion egin zen. Honen lerroburua, 7.200 aurkari baino gehiago. 585 administrazio lanpostu lortzeko lehian ari dira Nafarroako gobernuan. Eskuineko berrietan, batetik, ETAren biktimak gogoratzeko omenaldiak 5 tokitan. Jarraian, tren gidarien grebak trenbide trafikoa geldiarazi du gaurtik aurrera. Azkenik, Osasunaren unerik gozoena, 12 puntutik 10. Goiko berrietan, 18 herriren biztanleriaren 125 baino gehiago atzerriko jatorrikoa da. Bestetik, Nafarroako 272 udalerriak eta haien inmigrazio ehunekoa. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Malen Garmendia, EHUko soziologa eta irakasleak dio. Hezkuntza politika errealista izan behar da gertatzen ari denaren aurrean. Malen Garmendiak zuzentzen du EU Kids Online eta taldeko kide izan da sortu zenetik. Pedro Sánchez Espainiako presidenteak aurrentzako sare sozialak debekatzeko egindako iragarpenaz hitz egiten du. Argazki nagusian, 6 urte geroago, Zaldibarrek justizia eskatzen jarraitzen du. Zaldibar zabortegian izandako gertakari tragikoaren 6. urteurrenean, non Joaquin Beltran eta Alberto Soloruze harrapatuta geratu ziren, Zaldibar argitu plataformak atzo 2 langileen oroimen ekitaldia egin zuen. Eskuineko berrietan, Olatz Arbelaitz, Alaitz Rekondo eta Nerea Casadok diote. Zientziaren bikaintasuna birdefinitu beharko genuke, bizitzeko moduko bihurtu. Ondoren, Epstein zerrenda eta bere eragina munduko elitearengan. Azpian, Seguro Sozialistak eskuin muturreko hautagaia garaitu du Portugalgo presidentetzarako hauteskundeetan. Azkenik, beharrezko garaipena atletikentzat eta porrot mingarria Alabesek. Euskal Herria irratian horrela diote berriek. Arrotxapearrak dantzan jarri ditu auzoko lehen libertimenduak. Goizean goiz, txupinazoa eta kalejira. Eguerdian, plazan, jendetza. Zirtzilarien iruzkin zirtolariak ezkerreskuin. 300 lagun barre algaraka. Amaieran, denak elkarrekin auzo jauzian. Auzoa dantzan jarri dute zentzu literalean zein figuratuan. Arrotxapear euskaldunentzako astindua, zentzurik onenean. Ibai hartzeko libertimenduak langa oso goian jarri dio goi lautadakoari, igandean egingo duten Iruinkokoari. Eskuineko berrian, Afrikatik datorren migrazioa, Rea sarearen aurtengo ekonomia solidarioaren jardunaldietan. Otsailaren 6tik 10 antolatutako hitzaldi eta solasaldietan migratzeko arrazoietan sakonduko dute. Protagonistei ahotsa eman eta Nafarroa harrera herria ote den argitzen ahaleginduko dira. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du.
Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo Andoni, ongi etorri gurera, zer moduz? Oso ondo, mila esker. Bueno, lehenik eta behin konta iguzu nor zeran eta nondik zatozen, zer egiten duzun? Bai, ni izena Andoni Urzelai, Taupa Euskaltzalien mugimenduko teknikari zenaz, eta laburbira egitasmoan arduraduna edo, bai. Kontatuko zeniguke laburbira ezagutzen ez duen bati nola azalduko zenioke zer den? Laburbira da Euskaraz ekoitzietako film laburren zirkuito bat. Antolatzen dugu oindala aurten 23. urtie da, eta eskaintzen dugu herriz herri, iazko kasu honetan aurten behiratuta 2026an, iaz ekoitzitako bereriziz film laburrik onenen edo bilduma bat. Aurten 7 filmek osatuko daue, bilduma hori, guztira 81 minutuko iraupen edukiko dau, eta hoixe da laburbira. Azken finean, Euskaraz ekoizitako zinemagintzan lagin bat edo esan daigun, ez da, gu berriz herri sustatzen da ibiltzen garena, alik eta ikusle gehienek ikusteko, zer sortu zaniaz Euskal Zinemagintzan film laburren disiplinari dagokizunez. Esan ez du, aurtengo 23. edizioa dela, duela ja urte dezente sortu zen asunto hau, zergatik sortu zen, utxuneren bat ikusten zenuten, zein zan egoera? Bai, berez esan daigun, film laburra zinemagintzan munduan, beti ukidau, esparru komertzialera igarotzeko zailtasun badauzko. Hau da, badaz, hainbat festivaletan nun espresuki film laburren festivala dien, baina gainontzean sinema komertzialetan eta zirkuito komertzialian esan daigun film laburrek ez dauke bide erraza itxeik, ez da. Eta pena da, ze film laburrak zinemagintzan disiplina oso potentia die, gero da garrantzik gehiago daukona, film laburren besteko garrantzik daukona, eta orduen, guk hori erabakita, Euskaraz ekoitzitako zinemagintza auspotzeko da, bultzatzeko, erabaki gauen laburbira sortzia. Eta hola, plaza bat emutia, Euskal sortzaileei eta Euskal ikusliei, Euskal zinemagintzan film laburren esparruen ekoizten zabilen lanak ezagutara emuteko eta ezagutarazteko. Aipatu behar nizun, askotan esaten ari zera film laburra, badutela bere tokia, bere garaian, hasi zinetenean honekin, zergatik erabaki zenuten film laburren kontu bat izatea? Azken nien film luziek badauke, lehen aipatzen dago moduan, badauke bere bide komertziala. Banatzaileen bitartez banatzen die, zinemaretotan dauda bestie. Eta film laburrek hortan badauke hor ikusten gauden gu bultzatzeko gai gitzela eta behar zaudiela gainera film laburren zuzendarisek, azkenien guk eskaintzen duen herriz herriko esaterako iaz 56 emanaldi antolatu ziren laburbiranak. Euskal Herriko hainbat herri eta 56 emanaldi pila bada. Horrek emuten ze autoriei, euren lanak, lehen aipatzen dago moduan, ohiko zirkuitotatik kanpo erakusteko aukera. Eta horri erantziz, aukera emuten dau laburbirak, normalien, hau da, hainbat laburbira eskaintzen da hainbat herritan ez dau zinema aretorik. Ondorioz, ez dauke
euskaraz sortzen dan filmik ikusteko aukerarik. Baina laburbira guk eskaintzen dugu, bai kulturretxetan, zinemaretoa dauen lekutan zinemaretotan, gainontzian herri batzuk kulturretxeko pantailan proiektatzen daue, beste elkarte batzuk, orduan, aukera, bi aldeko aukera hori egutezko, batetik. Euskaraz ekoizten dabitzen sortzaile euren lanak ezagutzera emuteko aukera, eta bestetik, normalien hori ikusteko aukera eukiko ezaukien herritarrei, film laburrak euskeraz ikusteko aukera, ezta? Orduan, horrexadik hasi gitzen da horrek bultzatzen duzku. Hasi aurretik ere, aipatu dugu ongera hitz egiten, badagoela mugimendua film laburren inguruan, badagoela jendea lanean, baina zein da egoera gaur egun euskerazko film laburren inguruan? Bueno, euskerazko parkatu, telefonu ez hartu jat, izalein got, bai? Bai, lasai. Jarri, itxi momentu bat, bai? Edai, itxukotu gero? Bai, parkatu, parkatu. Lasai, Andoni. Bai, zein zan galdea berrio? Ea zein den gaur egun euskerazko film laburren egoera? Bai. Film laburri dagokizunez, film laburrak itxia, normala denez, film luziak itxia baino, errazagoa da. Finanziazio gutxio behar dau, orduan. Sortzaile askorentzat, film luziak, noizbait, film luze bat, egitera iristeko bide errazena edo bakarra, film laburrak itxia da aurrez. Bai? Orduan, zindan euskaraz ekoitzitako film laburren egoera, nik esango dauke nahiko osasuntxua dala, baina lehen aipatzen ditun arazo horreikin, hau da, gero bide komertziala itxeko zailtasuna hauske. Badaz Euskal Herri osuen hainbat festival, Zinebi, Bera, film laburra sustatzeko sortuak, eta hau da bestie. Baina komertzialki bide erreza ez dauke. Orduan, nik esango dauke nahiko osasuntxu dauela, nahiko osasuntxu bere makalian, esan degun, garbi dau, gazteleanez ekoizten dan zinemagintzako purua edo euskaraz ekoizten dan aldian, sekulako aldie dauela. Baina, horren barruen esango dauke, nahiko osasuntxu dauela, eta batez be nik kalitatea aipatuko dauke. Euskaraz ekoiztitako film laburretan izugarrizko kalitatea dau, sekulako. Dauzko oso zuzendari zailduak, onak eta kriston lanak kaleratzen dabiz. Eta zein da euskeraren eta zinearen arteko lotura? Zer ematen diote batak besteari? Zabalkundia. Azken finen, nahi baldin badu euskeran erabilera handitzia, orokortzia, zinemagintzan euskua nahita eskue da. Azken finien, irudixan gizarte baten bizi gare, orduan ikusentzun eskuetan euskerak presentzia ukitzia eta euskera sekoitzietako filmak egotia da, gero da geixo egotia, hori ezinbestekoa da euskeran erabilera handitzeko, derrior eskua. Laburbiran, hautatu dituzuen filmetan, bai edizionetan edo bai pasatakoetan, zeintzuk dira lantzen diren gaiak orokorrean? Danetik esango nauke, azken finien, film laburra da 25 disiplina bera kontutan hartzen da 25 minutu arteko film bat. Orduan, guk aurten esateako daneti dau. Badagor errekasoko hortan, Kaitz Bertiz Nafarrak indakua, nun mitologian inguruko gaia lantzen dien, badau gertatzen den hori, Espainiako film labur ondenan sarixa irabazi hauena Zinebin Aitor Gametxona dokumental itxurakoa da, orain zer dokumental motz bada baita, minbizi izan ingurukoa, olentzer hori eskatu nion Amaia San Sebastianenak
thriller itxurak orduan, gu saiatzen gare bilduma osatzerakoan, ahalik eta heterogeneoana izatea, bai edukiz, bai formaz eta zentzu guztietan. Ikusliei, esperientzia alik eta aberasgarri izan emuteko, ez da? Orduan, esango nauke, gu saiatzen garela guk bilduma osatzerakoan lehenengo gauza tokatzen garena da, kalidadia, ezelako dudabarik. Baina, gero bilduma osatzerakoan bilatzen dugu, gai aniztasuna, itxuran eta, bai egiteko forman da, bai edukitxei dagokionez, barietatea egotia, ez da? Azken finean gure helburua dalako ikusliei, esperientzia aberasgarri bat emutia da, eta horrexegatik. Eta aniztasunari adinean ere nabaritzen da? Nabaritzen dira belaunaldi berrien ahotsak? Bai, hor, esan behar da, zinema egitea berez da gauza zaila, disiplina mogen. Hau da, esan daigun, literatura edo beste kultur disiplina batzuk, bestelako nola ez da zen bitartekori behar, baizik eta norberan sorkuntza baino ez, erraz izaleke beste gauza da, sortzailean talentua edo nadalakoa, baina erraza izaleke. Zinemagintzak kasuan bitarteko pila bat behar da, sortuta ez dauen ezer ez dauen zerbaitetik gauza bat sortzia. Horretarako, lantalde teknikoak, orduan, oso gauza zaila da, pelikula bat aurrera ataratzea, altxatzea, ez da, orduan. Bai, sortzaileak gaztiek asko dabiz, gaztiak, baina, ja eskarmentu daukienak. Gu normalien Laburbiran parte hartzen dago ezen Maia San Sebastian, Ekaitz Berti, zuzendari guztisek eskarmentu handiko zuzendari xadie, ez da lehengo film laburra, sortzen dago esena, en fin, hor badau, neizta gaztiak izan, normalien, belaunaldi gaztie dabiz zinema gintzan, baino eskarmentu handikoak esango nauke, bai. Eta nola egiten duzue filmen hautaketa? Erraz, guk deialdi bat itzen dugu abenduan, joan dan urteko abenduan, film laburrak guri aurkezteko, bai? Orduan, aipatu gote moduan, iaz 35 jaso genditxun, eta gero ezer, elkartzen garen laukideko talde bat, ikusten ditugun batan film labur guztixak, eta gero, entresaka hori itzen dugu, alik eta bilduma ederrena eta erakargarrizena sortzeko. Bilera asko, borroka asko, borroka, esan daigun, tirabira asko, azken finean, guk guztoz 10 orduko bilduma bat osatuko gonke, baina ezin da. Azken finean, ikusliai eskaintzeko, muga dauko jarrita 80, gehienez be, 80 minutuko emanaldi bat izan behar dela. Orduan hor sartzen die, iropenan arabera, baina 7-8 edo gehienez be 9 film labur. Orduan hori aukeratzeko holaxe izan da. Laukideko talde baten, danak ikusi, baloratu, eta gero erabaki, zein barrura, zein kanpora, zeatik, eta hoxe, lan nekeza, zaila eta esarri frustrantia bebada, baina, frustrantia esaten du, akaso lan batzuk mereziko leukien akorregotiek, ezin du iraupenagatik sartu, esaterako, bilduma osoa asko luzatuko laukelako, da lako arrazoiengatik, orduan, lan nekeza izaten da hori bai. Hori aipatu behar nizun, ez dela lan erreza izango, eta gainera, bildumatik kanpo geldituko dira merezi duten filmak ere bai, ezta? Ezelako dudarik. Nik esango nauke gaina bape esageratu barik. Aurten aurkeztu dien 35 lanetatik, 30 bildumarako, baina ezelako, akaso, beste urte batzutan, pentsatu beharko hori gauza baloratzeko, akaso,
hiru bilduma ezberdin jarri zirkuituan baitan, ez dakit, akaso pentsu bieko alako, baina horre logistikoki bestelako arazo batzu ekartza itxu, orduen baloratzeko gauza die, baina bai, ez zelako dabarik, aurtengo 35 aurkeztutakoetatik, 30-ek, baina ez zelako dabarik, leku eukiko laukie bilduman, ez zelako dabarik. Oso lan nekeza da, eta bai, guri tirabira asko erutezkunak, bai, esaten dutena, bilduma horretan zaindu behar da, kalitatea, varietatea, en fin, hainba gauza, lurraldetasuna bezaiatzen gare zaintzen, hau da, sortzaileen aldetik, Euskal Herri osoko lurralde danak egotia, sortzaileak lurralde guztitakoak izatea, aldala, generua bezaiatzen gare, sortzaileen generua saiatzen gare zaintzen baita, berdintasun bat egon dain. En fin, gauza asko aztertu bidie, baina bai, ezelako dudabarik, maila izugarri zara bai. Aipatzen zenuen lurraldetasuna zaintzea gustatzen zaizuela, horregatik zuzendariak ere lurralde ezberdinetakoa dira. Agian herriz-herri ibiltzearena ere lurraldetasuna zaintzea da, zergatik egiten duzu herriz-herrizko proiektu bat? Lehen aipatzen hauen gatik, geuretzako bat, zinia azken urtiotan, hau da, hainbat herritan desagertu indie zinemak. Zinema aretua, eurak, hainbat herritan. Eta gaur egun, zinema komertziala, hiritan eta zenbait herritan, baino ez da mantentzen. Orduan, herriz-herri zergatik, gure helburua dalako film labur hauek zinemaritorek ez daukien lekutan be eskaintzea. Oso garrantzitsua iruditzen jatu hori, herritar horrei aukera eguteko euskal zinemagintzan egiten dabilena ezagutzeko. Horrexegatik da, herriz-herri, zabaltziana, ez da, laburbira. Helburu nagusia hori da. Hau da, ataratzia, ohiko zirkuitotik, hiriburutatik eta herri honditatik, eta saiatzia, herri txikitan, zinemaritorik ez dauen herritan, auzogunetan, film laburronek ikusteko aukera ematia, herritarrei eta sortzaileei film horrek ikusteko aukera, erakusteko aukera ematia herri horritan. Eta zein izaten da erantzuna? Oso ona, iaz esateako lehen aipatu dute moduan 54 herritan 56 emanaldi antolatu ziren, eta guztira datua badaukator, baina esango nauke 2000 da berreun bat, ez dakit konfunditzen nabilen, 1800 da piko izan ziren, edo baina ikusle kopuruaz nabil. Eta, baina hori izan zen, 1800, 2000 bitarteko ikusle kopurua izan zen, orduan horrek erakusten dugu, akaso hola osotasun dien esan da, ez da asko, baina film labur zirkuito baten dako ikusle kopuru garrantzitsue da. Orduan oso posigaz da, espero daigun, aurten emanaldi kopuru antzerakoa lotzeko kapaz izatea. Eta okerrez banago, baita ere lotzen dituzue filmak, solasaldiekin, zuzendariekin, bertara jutea saiatzen zerate, horrek zer eragiten du? Bai, gu saiatzen gare, nahi dauen herritan, hau da, emanaldi bat antolatziak gu kobra hoitzen dugu, azken finen guretzako arazo guk ordaintzen zau, ikusteko laburbiran nola funtzionatzen dauen, guk zuzendari bakoitzai laburbiran parte hartziarren diru bat ordaintzen zau, eta gero, inbiar ditugu kopiak, DCPak, azpitituluak, guzti logistika guzti hori, gehi banaketa, herritara, da tal. Horre segure dauzan guk emanaldixa antolatzeko kobra hoitzen dugu. Herri bakoitzai, udalai edo elkartiai. Presio ezberdinak, udalantza presio baduku, da elkartientzat edo auzo elkarte batentzat edo euskara elkarte batentzat beste presio da. Eta gero gainera, emandaldixaz batera emuten zau herrixei, antolatzaileei aukera, solasaldi batekin laguntzeko emanaldixa. Orduan, 7 filmetako zuzendari bat saiatzen gare ala gure dauzen herritan bertaratzera,
film zuzendari horrek bere film laburrei buruz hitz egiteko. Orduan, aukera hori emuten dugu, herritan, filma ikustiaz gain, filmak, film horretako zuzendari batekin, solas alditxo bat egiteko aukera. Oso esperientzia interesgarrixe da. Ze azkenien normalien, herritarrek ez dauka aukera ikusten dago zen horren sortzaileakin edo zuzendarixakin aurrez aurre hitz egiteko aukera da laburbirak emuten dau. Eta oso aberazgarrixe da, bi aldientzat. Erreza izaten alda gazteak gerturatzea edo erakartzea? Zinemara, dinozu. Bai, zuen proiektura, bai. Bueno, esango nauke dala apur bat bilduman dazen edukien araberakoa. Hau da, badaz film batzuk gaztien artien badaukiela nolabaiteko erakarmena edo. Aurtengo bilduman esango nauke esaterako Olentzer hori eskatu nion, gaztientzat erakargarri suertatu leiken film bada. Eta orduan, gainontzia esango nauke, apur bat herri dauen dinamikan araberakoa da. Hau da, bada zerrixak nu laburbera urtero antolatzen da. Azken 23 urte sistematikoki antolatzen daude. Hainbat herritan, Arrasaten, hainbat herritan. Orduen hor dinamika bat sortu da. Orduan da, laburbera da urteroko hitzordua. Eta hor danetariko herritarra daia hori ikustera. Gero badaz beste zenbait jentetan, ohitura hori ez dagoena sortuta, akaso, aurten dalako lehenengo aldia laburbera antolatzen dago esena, edo iaz izan zalelena. Orduan hor, jende gaztia erakartzia zailagoa da. Esango nauke kultur egitasmo guztitara moduan musika kontzertuak ez dien gauzetara, ez da? Berdin da liburu baten aurkezpena izan, zein hitzaldi batera izan. Hor badau, gaztiak erakartzeko zailtasun bat kultur jardueratara badau orokorrian. Baina tira, esango nauke gainontzian filmen araberako edala gaztiak laburbira ikustera etortzen dien ala ez. Zein da laburbirak gaur duen erronka nagusia? Ahalik eta herri gehienetan antolatzea emanaldiak. Hau da, gu posposik egongo ginake, 56 emanaldi beharrean, 120 izan ezkero, bai? Guretzat hori sekulakoa izango litzake. Gure erronka da laburbira ahalik eta herri gehienetan ematia. Eta arrazoi bakargatik, herri guztietako herritar horreik aukera eukitzeko euskaraz ekoitzietako zinemagintza ezagutzeko. Eta oztopoak topatzen dituzue zuek nahi aina zabaltzeko bezala? Hori oztopoak, azken finen gaur egungo gizartean edozein kultur jarduera komunikatiboki zabaltzeko, iragartzeko, ez da erreza. Bizigare gizarte baten nun eskaintza kulturala nolabait esatiarren oso zabala dan. Orduan, horrez da erreza lekua itxia, herritarren gana heltzia, ez da erreza. Baina, hortan gabitz eta hortan segiruko. Zuri pertsonalki laburbirak zer eskaini dizu edo zer eman dizu? Euskal zinemagintzan ekoizten dabilenan argazki orokor bat moduan, oso interesanti, esateako, hainbat komunikabideetan da ireki da, olako eztabaida bat aurten ez da, Euskal zinemagintzak film luzi begira nolabaiteko loraldia bizi dauela, ez? Mas Palomas dala, Gaua dala, Karmele dala, jone batzuetan, 4-5 film luze koitzi die, da orduen horrek emuten dago, Jesus Maria, Euskal zinemagintza topera dabil. Ez da hola, hori argazki real bada. Iazkoa urte berezi bat izan zen, nun 4-5 filmek kointzidu dauezen, baina ez da hola film laburren esparruan, ez da hola. Eta film laburren disiplinan, esango nauke urteroko usta, gutxi gora bera mantentzen dela,
Eta bueno, nik uste oso garrantzitsua da, herritarrak, azken finean, film luziak euskaraz ikusteko, bai telebistan, bai zinemaretotan, hartzailea ezin bihu. Hainbat jende, adindunak eta batezbe, ez da zoitutak filmak euskaraz ikustera. Eta film laburrak, iruditzejat, horretarako bide oso egokisa dela. Herritarrak ezituen bio ikusentzunezkoak euskeraz konsumitzen. Bueno, bukatzen jungo bera, azkeneko pare bat galdera botako izkizut. Zer esango zenioke zuen proiektuetara, film laburretara inoiz gerturatu ez den norbaiti? Bueno, ni bi bidetan luzatuko nauke zuen telebista aprobetxauaz, deialdixa, esan dugun. Batetik, emanaldixak antolatzeko herrietako udal kultur zinegotzi eta kultur teknikari euskara teknikari eta euskara elkartiei, kultur elkartiei animatu laburbirako webgunien sartu da emanaldi bat antolatzera, ez die damutuko, sekulako emanaldixa antolatuko daue, herritarra posik geratuko die, eta gu arduratzen garen materiala dana bidaltziaz. Eta antolatzen da herrietara, herritarrei gonbidatuko nozieke joatera. 7 historia oso potente ikusiko dituzte, 7 film labur bakoitzak bere moduan zerpentzatu emango doziena, gozatzeko aukera emango ziena, eta orduterdi zoragarri bat pasatzeko aukera emango diena. Bukatzeko, beste mezu bat bidaltzeko eskatuko dizut, baina orain honetan euskera sortu nahi duen gazte bati. Bueno, euskeraz sortu nahi duen gazte bati, euskal zinemagintzan barneratzen dabilen gazte bati, esango notzake animau deia, inez ikasten dela, gaur egun asko ez, baina film laburrek badaukiela bere laburbirada bat, baina zinebi hor dau, beste hainbat festival daz, badazela lehiuak nun egindako lan horrik erakutsi leizkien, eta, bueno, esango nauke zinemagintza mundua apasionantia dela, esangot ni ez na zinemagintza sortzailea, baina gauza bat ezerezetik sortzia, eraikitzia da altxatzia, norbera gure dauden historia bat kontatzia irudibidez, hori itzela da, orduan gazte bati nik animatzia ekin eta lana ekitea diru laguntzak eskatu, lantaldiak osotu eta lana egitera bai. Mila esker Andoni gurera etortzegatik, ez dakit bukatzeko beste zerbait esan nahiko zenukeen, edo gonbidapena bidali, edo... Ez, mila esker zuei eta lehen botateko gonbidapena berretxi, emanaldiak antolatzeko epia irekita dauela, otsailean amaiera arte, baita iragarri aurrestreinaldia Bergarako seminarixoan egingo dugula otsailaren 26an, bertan zuzendarixekin orkezpen bat egingo da, eta aurrestreinaldia deitzen zau, eta bertan egingo da, Bergaran. Eta gainontzian hori, gonbidapena emanaldixak antolatzeko epie irekita dauela, eta webgunien dauela informazio osua, eta emanaldixak antolatzeko, esaila damutuko. Mila esker gurera etortzegatik, plazer bat izan da, Andoni. Urrengo baterako espero zaitu. Zeuei, urrengo arte. Aio. Astelenean, giro motela izango dugu. Euria egingo du, baina tarteka. Goizean goiz zaparrada batzuk egingo ditu, baina goizean eta eguerdi aldera aterrune luzeak izango dira. Gero, arratsaldetik aurrera zaparradak sarriago egingo ditu, batez ere Kantauri isurialdean, eta bertan, egunaren bukaeran etengabe busti dezake. Hego osagaiko haizea ibiliko da, baina ez da oso indartsu ibiliko. Temperaturak gora egingo du eta kostaldetik gertu 15 graduren muga gaindituko dute maksimoek. Asteartean epeltze aldera egingo du, baina euri kontuekin jarraituko dugu. Temperaturak gora egingo du, bai minimoak baita maksimoak ere, eta kostaldean 20 gradura hurbilduko dira. Gainerakoan ez dugu aldaketa handirik espero eta tarteka euria egingo du. Fronteak sartzearekin batera bustiko du,
bereziki goizaldean eta goizean goiz eta ondoren arratsalde gauean. Mendebaldeko eta hego-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Kaixo Gorka, ongi etorri, zer moduz? Ongi, mentxen konten. Etxe zarrunten egotetik, hemen ere egon nintzelako urte batzuz, beraz, konten hemen zuekin egotiaz. Lehenik eta behin, konta eguzu, nor zaren, nondik zatozen? Gorka Laurnaga, bastandik heldu naiz, bastandarra naiz, Elizondokoa sortzez, baserri auzoi txiki batekoa. Eta, guri axola digunarekin lotuta, pixket klima aktivismotik eta mugimendu ekologistatik orokorrean, eta hortik aietu gara, orai, stop fosilak historioa hau sortzera, baina, pixket mundutxo hortatik, ingurumenaren kezkaren mundutik. Aurkeztu berri dezue, stop fosilak ekimena, eta egun berezi batean aurkeztu dezue, nahita aukeratu dezue? Bai, hoixen da. Hoi zen, klima ekintzaren nazioarteko eguna izan zen, ez? Urtarrilaren 28, CO2aren kontrako nazioarteko eguna ere erraten zaio. Eta egun hoi, apropos aukeratu genuen, stop fosilak publiko egiteko, bai? Nahi baduzu bi aldaeretan badu zentzua, ez? CO2 delako, nola ez, giza arazo nagusienetako bat, ezpada nagusia 21. mendean, bai? Eta aldi berean, baduzu bertze buelta eman eta, orain gaude iduritzen zaigu klima ekintzaren momentuan, bai? Ez gaude hain bertze gure ustez klima analisiaren momentuan, hori iduritzen zaigu lan hori aski egina dagola, konsensu handi bat badago bai gizarte mailan, bai arlo zientifikoan, klima aldaketa hemen dagoela, gero eta makurra erago daiela, 21. mendeko arazo nagusia izanen dela, antropogenikoa dela, bai, hau da gizakiek sortutakoa, eta nik uste dut analisi hori egina dagola, denek partekatzen dugu, denek ulertzen dugu, eta gainera, ansietate eta kezka handia sortzen du, batez ere gazte belaunaldietan, eta ez bakarrik, helduagoetan baitere, badakitelako, etortzen diren belaunaldiek mundu zai bat izanen dutelako, ez, alde horretatik. Hortaz erraten dugu, klima aldaketaren nazioarteko egunean aurkeztu baino iduritzen zitzaigun aproposagoa klima ekintzaren, ez? Egunean aurkeztea, hor gaudelako, orai tokatzen zaiguna da aldaketa bat egitea, klima aldaketa baldin badugu, orduen gizarte aldaketa bat egin beharko dugu, teknologia aldaketa bat egin beharko dugu, eta horrek gaur-gaurkoz, hola nahi badugu estrategia nagusia, erran nahi du transizio energetikoa egitea. Deskarbonizazioa eta transizio energetikoa, justua eta azkarra, gure ikuspegitik, hori da egin behar duguna, eta gure ustez hori da lehentasunezkoa. Euskal Herria bereziki herrialde kontsumista da, petrolio eta gasari buruz, solastuko gara orai, eta hortaz erran genuen, hau da lehentasuna, hau da mahai gainean jarri behar duguna, eta hortaz aurkeztu genuen egun hortan. Nola sortu da stop fosilak? Sortu da kezka batetik, edo nahi baduzu bi kezketatik. Batetik, energia berriztagarriei buruz sortzen naizen gizarte kezkaren testu inguruan, eztabaida sozial bat sortzen ari da, transizio energetikoai eta batez ere azpiegitura berriztagarrien edapenarekin lotuta, ez? Herrietan kezka dago, herritarra honitzek baute kezka, gehiengoa nola ez, berriztagarrien alde gaude, hori bertze kontsensu handi bat da, baina nola ez, edapena beti gauza, ez, komplikatuagoa da, ezta? Eta alde batetik hor sortu da eztabaida sozial bat, ez, gizarte mailan, eta, guk uste nahi ginen, gizarteratzen nahi zirela mezu batzuk guk ez dituguna gehiegi partekatzen, ez? Errate baterako, erratea ez hemen ez inon, edo transizio energetikoa fartxa bat dela, edo ez? Olako mezu batzuk gizarteratzen nahi dira,
Eta guri hori duritzen zitzaigun alde batetik pixket, problematikoa. Orduan guk ikuspegi horretatik egin nahi dugu ekarpen bat, xumetasunetik ekarpen bat, transizio energetikoa gai komplikatua teknikoa da, eta bertze ahots bat ekarri nahi izan dugu, ez? Ahots bat erraten duena, aizu, Euskal Herrian ere, energia berriztagarriak behar ditugu eta transizio energetiko justu eta azkar bat behar dugu, beraz? Hoi da, ez? Kezka nagusietako bat, eta bertze kezka, gero eta kontzienteago egin garena da erregai fosilekin dugun arazo izugarria, ez? Erregai fosilak, hortaz stop fosilak izena, ez? Ez du deus arkeologoen kontra, norbaitek erran digula, ez? Ze pasen zaizu arkeologoekin deus, arkeologoekin ez du deus. Hidrokarburo zaigara, petroleoaz eta gasaz, eta gero eta gehiago ohartu gara Euskal Herrian, Nafarroan, EAN eta Ipar Euskal Herrian, izugarrizko arazoa dugula erregai horiekin, ez? Gure mix energetikoaren 80% dira gasa eta petrolioa. Gure kotxe guztiak, gasolindegi guztiak, aireportuak, gizarte bereziki kontsumista gara, eta gai horri behar diogu heldu. Aipatzen duzue, herritar talde bat zeratela. Ze garrantzi du horrek? Gure ustez garrantzia handia, transizio energetikoa denen ardura delakoz. Instituzioek ez dituzte behar adina pauso emanen, ez badugu herritarrek exigitzen, ez? Galde egiten. Orduen, guk uste nahi ginen, pixket kezkatzen zigun arazoa da, herritarren artean eta gizarte zibiletik aitzen ari zen ahots bakarrenetakoa zen, pixket kontrakotasunarena eta oposizio horrena, eta gure ustez importantea zen, gizartetik, herritarrak, ere bai erratea, aizu, transizio energetikoa gure ardura da. Eta energia berriztagarriak hemen jarri behar ditugu eta gu ere hoien alde gaude, ez? Ezin gara bakarrik ezetzean gelditu, gure ustez ez da ezetzaren momentua, orain, eztabaida ez da berriztagarriak bai edo ez, eztabaida izanen da, zenbat eta non eta nola, ezta? Eta hortaz iruditzen zitzaigun importantea, eta manifestu batekin abiatu dugu eta profila anitzeko jendeak sinatu du, sinadura kualitatibo moduko bat, akademiako jendea, klima aktivistak, mugimendu ekologistako kideak, eta baita lehendabiziko sektoreko jendeare bai, ez? Agroekologiarekin lotutako jendeak. Eta, bizketolako mapa edo konsenso zabalago bat nolabait ere eskaini nahi genuen. Eta hortaz, gure ustez importantea da herritarrek bere egitea, bai arduratik eta bai aukeratik. Ardura, hein handi batean, unen inpaktu nagusiak ego globalean daudelako, eta beraz, guri, ipar globaleko herritarrei tokatzen zaigu, arduraz jokatzea. Aipatu duzu, dagoeneko zuen ustez beharrezko ikerketak eginak daudela, ja. Euskal Herrian klima aldaketa non nabaritzen da? Edo nola? Denek nabaritzen dugu. Jendiak harrikatik hartzen datzu, eguraldi erotu edago, ez? Eguraldi erotu edago da gure pertzepzio bat, errateko klima aldatzen nahi dela, ez? Mundu guzian eta Europan gainera bereziki azkartasun handiarekin eta gurean ere bai. Non nabaritzen da? Aski da joatea eski estazio batera, ez? Neguan, eta hor ikusten da. Pirineotako glaziarren 80% edaduraz ja galdu da. Ja desagertu da 80%, ez? Eta 2050erako kalkulatzen da ja guziz desagertuko direla, bai? Nigan nintzen duela urte pare batan eski estazio bateran, ere aitarekin, neguan, eta ikusten genituen hor tontorretan olako elur orban batzuk, ez, puxke batzuk, eta hartzen zaten, bira, hola egoten zen ni gaztean nintzelik udan. Udan, nola egoten ziren mendiak Pirineoetan, orai batzutan daude neguan, ez? Nik uste elurrarena eta glaziarrena da klima aldaketaren inpaktuaren lehendabiziko sintoma, ez? Neguak nola aldatzen nahi diren. Bateko dut bertzea adibide bat, ez? Inpaktatzen didana eta kezkatzen didana, segurazki gu nere adintzu eta neretik goitiko jende gehienak eguberriak lotzen ditu elurrakin, ez? Hau da, olentzero eta lotzen dugu, inguruko zelaiak, ni baserri bateko naiz, inguruko belai guztiek elurrez beterakoak, ez? Ni hau hartu nintzen nere ilobaren eguberriak ez dutela lotura hori. Nere ilobaren eguberrietan olentzero ez dago lotuta elurraren
kontu horrekin, bai? Gure hitzak, gure esaldiek, gure ohiturak gelditzen nahi dire desfasatuak, klima aldaketa honekin. Eta horietako adibideak badire bertzen mila, sortzen nahi diren heriotzak, ganden urtean, ganden urteko udan, hil ziren Hego Euskal Herrian 200 eta piko pertsona bero olatuetan, udan bakarrik, ez? Bero olatuen eraginez, errate baterako, ez? 2022an erreziren Nafarroan 17.000 hektarea baso zutetan, da ikaragarrizko eremu puska eta hori errezen. Pentsatzen dut jende handize horreituko dela 2022ko uda hori, ez? Ni horretzen diz just hemen Iruñan nindagon, gainera hemen Xaloan lanean, eta milagrosan, ez? Arrosadian. Eta zuk ere ekitzen zinuen goizeko udan ordu bietan lehioa eta sartzen zitzaizun beroa. Nola posible goizeko 2 orduetan sartzea beroa, ez? Bueno, hori da klima aldaketa, hori da bero uarte efektua erraten zaiona, eta holako 1000 adibide ditugu, ez? Eta bertze bat, akaso biologoek eta pixket xehetasun gehiagokin ikusten dutena, baina akaso arrantzalek baitere, izokin kopuru, ez? Izokin kopurua nola jeisten nahi den, edo nola ez den lortzen, ez? Berriz ere igotzea, faktore handiz ditu, segurazkere, kasu gehienetan bezala, baina horietako bat eta importantea da, uraren temperatura igotzen delako, ez? Uraren temperatura igotzen da, oxigeno gutiago badute, ezin dire aski erreproduzitu, eta bar, ez? Bueno, hor bertze efektu bat, eta bueno, olako adibidea handiz daude, eta aipatuko dut bertze bat, hola adierazgarria igual izaten aldena, ez? Orain nola utaro etortzen den karabela portugesa, ez? Bueno, karabela portugesa etortzea da, itxasuaren egoera temperatura ere aldatzen nahi delako, ez? Eta leheno fenomeno salbuespeneko bat zena, orai egunero gertatzen nahi dena, ezta? Eta akitzeko nola baitere honekin, ideia azkenean da Greta Thunbergek erraten zuen bezala, ez? Etxea sutan dago, eta nahi baduzu, hau ja sumatzen nahi gara, baina hau da bakarrik gela hasi zaigu sutan, ez? Eta orai, datozen urteetan, inpaktu larrienak izanen ditugu, eta inpaktu larrienak batez ere munduko bertze toki batzuetan, kalkulatzen da 1.200 milioi errefuxiatu klimatiko egoten aldirela 2050erako eszenatoki okerrenetan eta txarrenetan, bai? Hau da, eraldaketa izugarri bat, bai? Gure gizartea bihurtu behar baldin bada Mediterraneo edo Andaluzia bat, hoi bertze gauzen artean da inpaktu handi bat, ez? Zer erranik ez, nekazaritzan, uran eta bar. Aipatu duzu Euskal Herria gizarte konsumista dela, 185 direla erregai fosilak. Hori alderatuta inguruko erkidego edo herrialdeekin, ze konparaketa egin daiteke hor? Bueno, alde batetik erran bar da. Erran duzu bezala, gizarte konsumista gara, hau da, per capita ditugun konsumoak, pertsonako ditugun konsumoak Euskal Herrian altuak dira, Europar Batasunako batazbertzekoaren gainetik, bai? Europako eremu konsumistenetako bat, gara, Euskaldunak, bai? Batzutan egiten ditugu gure autofikzio batzuk, pentsatzen garela nekazariak eta ardiekin gaudela, baina Euskal Herria da herrialde industrial bat, eta eremu bereziki konsumista bat, ezta? Europako batazbertzeko isurien eta energia kontsumoen gainetik, Espainiar estatuko datuak hartuko bagenitu energia kontsumoan Nafarroa eta EAE dire kontsumo altuenak dituztenak, 40 megabatio orduko kontsumoak pertsonako, zifrak ez duen bertzen porta, baina ideia bat egiteko, ez? Eta aldiz, gainera, mix horren zati handi bat, erregai fosiletan, ez? Jarriko dut adibide bat. Elektrizitatea da kontsumo energetikoren zati bat, bakarrik, bai? Energia kontsumoaren forma handiz daude, elektrizitatea da bat, bertze bat da gasa, bertze bat da kotxeko diesela, dena dire energia formak, ez? Edo industrian erabiltzen ditugunak. Elektrizitatea da gure gizartearen kontsumo guziaren laurden bat, zatitxo bat, bakarrik, bale? Hoi ulertzeko lehenik eta bin gauza. Bueno, elektrizitateari dagokionez, Espainiar estatuan adibidez, eginda nahiko ez, aitzinamendu energia berriztagarrien edapenean, eta gaur egun elektrizitatearen 56, 60 bat, ezpada gehiago, energia berriztagarrietatik dator. EAen 6 da.
Eta EAen, bereziki gainera kontsumoa handiak daude, ez? Nafarroan egoera ekoizpen elektrikoa berriztagarriari dagokionez, aixe hobea da, bai? Kontsumoaren ja euneko 80-etik goiti, batzutan euneko 100 ja berriztagarria da, elektrikoarena, bai? Elektrikoarena. EAen erran bezala euneko 6, ez? Baina gainera EAen kontsumitzen dugu 3 aldiz gehiago. Bai? Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian kontsumitzen da energia 3 aldiz gehiago. Populazio gehiago dagolako, industrian dana bat dagolako, eta bar, bai? Orduan, hori da pixketola emateko panoramika txiki bat, ez? Gure egoerarena. Eta gero, hoxe, ja eztabaida handi bat da, baina batez ere, ez da bakarrik gure kontsumo elektrikoa berriztagarriekiko nahiko txikia dela, baizik eta gainera gure elektrifikazio maila ekonomiarena arrun baxua dela. Horrek zer erran nahi du. Bakigu trantsizio egiteko, gaur egun fosilekin eta gasarekin eta petrolekin funtzionatzen duten gauza handitz, industria, autogintzain handi batean eta etxe bizitzako kontsumoak eta behar dire elektrifikatu. Hau da, utzi behar dugu gasa erretzetik etxea berotzeko eta bomba elektrikoetara pasatu eta hori da elektrifikazio, autoelektrikoak eta industria elektrikoa eta gauza horiek. Bueno, hau da bertze parametro importante bat. Gure elektrifikazio maila Euskal Herrian da euneko 21 ingurukoa. Bertze toki batzuetan da aixe handiagoa. Islandian, bertze arrazoi batzuengatik, baina kasi igual euneko 80-ekoa edo lako zerbait ez. Txinan, errate baterako, dela herrialde ikeragarri bat, baina dela elektrifikatzen abiadura handian, ja euneko 30-etik goiti da elektrikoa, ez da. Bueno, gu hor gaude, pixket mantxo bagazi, da gainera fosil konsumista ikaragarria da. Petrolioa eta gasolina gustatzen zaigu handiz herrialde honetan. Edo, hori da sortu den egoera hoberranta. Trantsizio energetikoa zergatik izan behar da justua eta azkarra? Ez bada justua ez da azkarra izanen, eta ez bada azkarra ez da justua izanen, bai? Bi aldaera horiek ditu. Ez bada justua, hau da, jendeak ez badu sentitzen trantsizioaren kostuak berdin banatzen direla neguriko eta rosadiako jendearen artean, horrek sortuko du segurazkere oposizio bat, ez? Jendeak ez badu sentitzen muskiz edo gasolindegi batzuk eraldatu behar baldin baitugu, ez? Lanpostu horiek bermatzen direla, jendeak kontrakotasuna izanen du, ez? Orduen, jendeak ez badu sentitzen trantsizio ere berea dela, adibidez, berriztagarriak herritarren esku jartzen direla, ez? Propietateari dagokionez, errate baterako jaberetzari dagokionez, edo enpresa publikoen bitartez egiten dela, eta baldin badire bakarrik enpresa pribatuak, eta gainera enpresa pribatu multinazionalak, orduen jendeak mesfidati begiratuko du, ezta? Edo normala da. Orduan, trantsizioa azkar egiteko beharrezkoa da justua izatea, ezta? Bertzenaz, oposizio bat egonen da, jendeak kontran hartuko da. Hoi alde batetik. Eta bertzetik, ezpada azkarra ez da justua izanen. Hoi arroin sinplea da. Klima aldaketa da erlojupeko bomba bat, tik-tak iten nahi dena. 3 urte terdian gaindituko ditugu 1,8 graduak, dela Parisko akordioan ez, jarri zen nolabait ere muga nagusietako bat, ego globaleko herrialde gainera exigitu zutena, zeren inpakto nagusiak han daude, ezta. Orduan, ezpada azkarra, ez da justua izanen, inpaktu ikaragarriak ego globalean daudelako, ja gertatzen nahi dire. Han gertatzen nahi den desertifikazioa eta ondoriozko inpaktuak ikaragarriak dire. Lehen horren dut ez, 1.200 milioi refuxiatu klimatiko egoten aldirenak, eta nekazaritzari dagokionez, ere bai, lur produktiboen kantitatea jaisten aldapile bat, eta kalkulatzen dute, eszenario okerrenetan, 800 milioi nekazari txiki, direla ego globalean, ez, daudenak, horiek izango dira lehendabizikoak jasango dutenak inpaktua, ez? Igual hemengo enpresa agrikol, ez, nekazal enpresa handiak, izango dituzte bertze kapitalak, bertze gauzak egiteko, baina zu baldin bazara Etiopiako nekazari txiki bat, eta idortzen zaizu zure lurra, zer egiten duzun, ez? Orduan, trantsizio ez bada azkar egiten, bai bieneiztasunaren ikuspegitik, bai gizarten inpaktuan ikuspegitik, hau izan da drama bat. Hortaz, bi gauzoiek, ez? Justua eta azkarra izan behar da. Askotan jartzen dira, energia berriztagarriak eta lurraren defentsa
parez pare begira, ez batzuk kontaminazio akustikoa, kontaminazio visuala, nola uztartzen dira? Lurraren defentsa egiteko berriztagarriak behar dituzu. Lur emankorrik ez duzu, ez baduzu urik, errate baterako, ezta? Hemen lurraren defentsa egiten nahi dena, lurra ulertzen badugu lur emankorra eta gure territorio, gure lurralde eremua, horren mehatxu nagusia, lurraren mehatxu nagusia, precisamente klima aldaketa. Klima aldaketa, ez? Desertifikazioaren gatik, ja gertatzen nahi da, Espainiar estatuan uste dut lurren 70% inguru dagoela desertifikazio arriskuan, bai? Orduan, egitea lurraren defentsa bat, lur hori baldin bada, desertu bat, nik ez dakitez, zertarako balio duen. Eta bertze aldetik, bioaniztasunaren ikuspegitik baita ere, ezta? Kalkulatzen dute klima aldaketa bat kakotx bortz gradu horietatik pasatzen bada, bioaniztasunaren galeraren arrazoi nagusia bihurtuko da klima aldaketa. Hori erraten dute, kontserbazio erakunde nagusiek eta bertze, ezta? Uraren arazoa eta bar, ezta? Baina bertzetik, lurraren defentsak badu olako ambiguetate bat, ezta? Eta orduen lotzen ditu bideian, ikuste dut interesgarri, ez? Dela lurraren lurra elementu fisiko bezala, baina lurra baitere gure eremu bezala, ez? Ikuspegi horretatik ere bai, buru jabetzan pausoan dana bat emateko, aukera ona dire preziski energia berriztagarriak, ez? Zeren gaur egun gure dependentzia energetikoa guziz kanpokoa da, guziz menpekoa gara. 80% inguru, gure energiaren 80% inguru kanpotik dator. Eta hain handi batean, hidrokarburoi dagokionez, estatu batuetatik, gainera. Hau da, gasa eta petrolioa etortzen da hain handi batean estatu batuetatik, bai? Gasa zehazki estatu batuetatik, frackingaren ereduaren bitartez gainera, Araban ezetz errantzitzaion eredu horri eta eskerrak, baina egunero ekartzen dugun gas natural likidoa, metaneroetan etortzen da Bilboko portura, estatu batuetako frackingetik etortzen da, ez? Eta bertzetik petrolioaren zati handi bat Venezuelatik. Eta Venezuelatik ekartzen du Josu Jon Imazek, elkartu zela Trump jaunarekin, beren bilkura lotsagarri hortan, hemen tarta, munduaren tarta, ez? Zatitzeko, 19. mendeko kolonialismo lotsagarrienean bezala, eta horrez, egon zen Donald Trumpekin, eta bai, guk eginen ditugu inbertsioak eta karriko dugu Venezuelatik beharrezkoa dena. Bueno, bere petrolio hori, da guk kontsumitzen duguna egunero. Beraz, erran nahi dudana da, lurraren defentsaren ikuspegitik, buru jabetzaren ikuspegitik ere bai, badugu bi aukera. Edo Trumpen petrolioa, edo hemen sortutako energia, ez? Orduan, bizket gurea da aukera, ez? Eta nola bermatu daiteke sortu nahi diren proiektuak energia berriztagarriekin publikoak izatea, denonak izatea eta ez pribatuak? Uste hori galdera zaila dela, ez? Komplikatua, nola bermatzen alda. Nik uste dut, egiten aldugun txarrena da bertzaldera begiratu. Eta hau, ez, eskuak goititu, eta hau ez toan erekin. Guk nahi badugu bermatu transizio energetikoa egitea ahalik eta modu demokratiko eta herritarrenean, komunitario eta publikoa bultzatuta, orduen behar dugu guk hori exigitu. Badire hiru aukera. Edo transizioa ez da egiten, eta segitzen dugu gaur egun bezala Trumpen eredu fosilistarekin, 20. mendean lurperatu nahi gaituena, edo egiten da modu txarrenean, bai, proiektu eta enpresa txarrenekin, ez? Bat ere parte hartzerik gabe, bat ere erabaki gabe non jarri eta bar, edo lehiatzen dugu, disputatzen dugu transizioa termino ekosozialetan. Bueno, estos fosilak pixkat hortara etorri da, bai? Baino, disputatzeko erran nahi du gu ezin gara konformatu bakarrik eskala txikiarekin, bai? Behar ditugu jarri eskalako eta gu behar ditugu hemen disputatu eskalako eraldaketak. Horrek erran nahi du, parke fotovoltaikoak eta eolikoak ere behar ditugula. Eta horiek guk jarri, ez? Eta hor dago pixket jokoa gure ustez, bai. Aipatu duzu, trantsizio ekosoziala eta stop fosilak horretara datorrela. Zuk uste duzu stop fosilak eredu bat izan daitekeela gizarte bidezkoago batera iristeko? Hau da,
berdin segitzea da gure aukera txarrena. Segitzea gaur egun gauden bezala, deiten aldugun gauzik okerrena. Markel Peñalbak erraten zuena inmobilismoaren aztarna. Gaur-gaurkoz berriztagarriei ezetz erraten zaienean, hori legitimoa izaten alda, baina behintzat kostiente izan bar gara gauza batez. Berriztagarriei ezetz erraten zaienean, aizaio baietz erraten erregai fosilei, ez? Ez du nahi gu horrekin bat egiten dugunik, edo horren alde gaudenik. Baina praktikan, gizarteak funtzionatzen du, segitzen du, eta gu behar dugu, ez? Gasolina bota autoari, eta mugitu, eta hemen aldaketak egin behar dire, baina kostatzen dire, ezta? Orden, hoi da buruen izan behar dugun lehendabiziko gauza. Zentzu horretan, berriztagarriak dire, bai ardura bat, erraten genuena, bai? Ikuspegi globaletik, klimaren ikuspegitik, etorkizunaren ikuspegi ardura bat, baina aukera bat baita ere, ez? Galdetzen zenuenaren analitik. Aukera bat, bai? Hemen gertatzen da gauza nik uste, berriztagarriak batzutan konparatzen ditugu perfekzioarekin, ez? Orden, perfekzioarekin konparatuta nola doaz berriztagarriak? Orden ja galtzen beti. Galtzen seguro, bai? Horai, berriztagarriak konparatzen baditugu gure realitatearekin, hau da, realitate fosilarekin, 98% direla fosilak, orden, berriztagarriak dira aukera on bat. Perfektuak? Perfektuak ez. Aukera on bat eta pauso sendo bat norabide honean dudarik gabe, bai? Galdetzen dut herritarrei, zenbat erabaki dugu guk petrolio eta gasari buruz? Ze erabakimen, norbaitek galdatu digu? Bat ere. Zein da gure parte hartzea hortan? Praktikamente zero. Demokrazia aldetik zero. Inpaktua handienak, azpiegitura fosilenak, zuzenak, hau da, mehatzearenak, nola baitere ez, erauzketarenak, ego globalean daude. Hoi dira inpaktua handienak, bai? Ateratzen du laguki txosten bat, erraten zuena, munduan badirela, 7.000 ingurumen eremu babestu daudenak mehatxatuak petrolio, gas eta ikatz mehatzeengatik. Hoi gertatzen nahi da munduan. Energia berriztagarriak, bioaniztasunaren ikuspegitik ere, irabazi bat dire, bai? WWF erakundeak, dela erakunde konservazionista bat, bakizue pandaren erakunde hoi, horiek erraten dute, fosilekin alderatuta, transizio berriztagarri bat egiten mauzu, transizio azkar bat, gainera erraten dute, ingurumenaren inpaktua jaisten aldire 160%. Haiek erraten dute. Aztarna materialaren ikuspegitik, ez? Zenbat mehatze. Transizio egin ezkero, kalkulatzen dute, esten aldirela munduko mehatzeen eren bat. Zuzenean, bai? Eta energiarekin lotutako mehatzaritza eremuaren 180% jaitsiko zela. Hoi erraten dute haiek. Zertaz? Guk ez dugu ikusten, ez daudelako gure etxondoan, baina mehatzaritza energetikoaren inpaktu handienak daude erregai fosilekin lotutakoa. Zeginen dek ezagutuko duen Hanbatchen eredua. Hanbatch dago kolonia ondoan, Alemanian, eta hori da Europar Batasuneko meategi handiena. Da meategi ireki bat, eta baitu 50 kilometro karratu. Jendea sartzen bada interneten ikusiko du ze astokeria, bai? Da lur eremu bat guztiz jana. Hori da Europan dugun adibide bat, baina erran bezala olakoak badire pile bat alde guztietan, ez? Beraz, errepasatzen, onurak demokrazia aldetik, zabaltzen dute aukera pixket herritarren gain jartzeko energiaren alen da bizikoz, ez? Buru jabetzan pausuak emateko. Bioaniztasunaren aldetik onurak, inpaktu materialaren aldetik onurak, eta bertze bat arras importantea, airearen kutsaduraren ikuspegitik, ez? Airearen kutsadura erregai fosilen konbustiorekin lotutakoa da munduko heriotza kausa nagusietako bat. Transizio batekin jaisten aldire heriotza kopuru horiek 80%, errate baterako, ez? Espainiar estatuko birfindegia handiena, dago Muskizen, dago Bilbo ondoan, ez da? Petronorren birfindegia. Eta egon dire protestak urtetan. Mehatzaldea bizirik izan duen plataformak eraman dituena, Sara Ibañez medikuak, eta bar, ez da? Hor daude inpaktu horiek ere, osasunarekin inpaktu zuzenak dituzenak, bai? Horren bizket ikusten duzunean abaniko guztia, ni ez nahi zai erraten berriztagarriak perfektuak direnik inondik ere, badituzte inpaktuak, hospital batek ere baditu inpaktuak, ez? Baina beharrezkoak dituzu. Baina ikusten baduzu panoramika osoa, badituzte onura handiz, eta batez ere onura potentziala handiz, baina ongi egiten den edo gaizki egiten den, hori dago pixket gure esku, egin batean, ez? Eta hortaz gu sortu gara stop fosilak
aldarrikatzeko, egindadila ahalik eta termino hoberenetan. Elkarrizketaren hasieran aipatu duzu sinadura asko jaso dituzuela, horien artean jende esanguratsua, erreferentziazko jendea. Zer esan nahi du horrek eta ze bide ireki ditzake horrek? Bueno, nik uste dut hori importante izan dela, aipatzen zuen bezala, aizelako sortzen nik uste dut oposizio bat, etzela bat ere onuragarria, eta da natura berriztagarrien kontra, bai? Eta hau edo zein, nik uste dut ekologistaren ikuspegitik berez izan marko zen zerbait nahiko txokantea, ezta? Berriztagarrak izan dire beti ekologisten aldarri nagusietako bat, ezta? Bueno, eta erran bezala, mundu guztiak aldarrikatzen ditu. Gero aipatuko dut, non dagoen igual eztabaidaren zati nagusia dela eskalaren kontuaren, ezta? Baina horren bezala izen sortzen olako oposizio bat, eta izen erraten berriztagarrak txikitzen dituztela mendiak, eta berriztagarriek lehertzen dituztela nekazal lurrak eta olako zerbait ez, eta horiek dire, egongo dire beti bezala eredu txarrak, seguro nago, baina dire exagerazioak, dire hiperboleak ez, aldrebes, energia berriztagarren inpaktuak naturaren ikuspegitik dire onuragarriak ez. Orduan, nik uste dut horra agertzea ekologismoko jendea, biologoak, hidrologoak, lehen da biziko sektoreko jendeak agroekologiarekin lotutakoak eta erranez, haizu, Euskal Herrian ere bai, jarri beharko ditugu berriztagarriak, bueno, hori dela mezu importante bat behartzena, ez? Bertzen izen sortzen ikuste oposizio bat, etzela zuera una, normala da, gaia berria zaigu egin handi batean, ez jogulako kasu handitz egin, seguraskire azken urteetan, ez? Eta orden normala da, ez ezagutza, normala da dena da laster egiten, eta orduan zerra da gertatzen, gauz horiek normalak direz, baina hortaz gure ustez, bueno, agertzea perfil desberdin horiek defenditzen, gauza bat nire ustez dela nolarran zentzu komun simplekoa, ez da Euskal Herrian ere jarri beharko ditu energia berriztagarriak, hori importante zen. Bukatzen jongo gara, ja luzatzen ere gera pixka bat, zein da stop fosilaken urrengo pausoa? Stop fosilaken urrengo pausoa da manifestu aukarrikaratu dugu, bizitzaren alde stop fosilak, bai? Eta orain, bueno, erekia gaude hitzaldi desberdinetan parte hartzeko, saiatuko gara erran bezala, xumetasunetik ekarpen bat egiten, guk ez ditugu seguro erantzun guziak, baina bueno, pentsatzen dut, behintzat ahots horrek aberastuko duela, transizio energetikoaren eztabaida komplikatua da, ez, teknikoa, soziala ere gurutzatzen da, bueno, gauza handiz, ez, inkluso plano filosofikoak momentu batean, ez, zer da nahikoa, zer da ongi bizitzea, eta bueno, gauza handiz, ez, gurutzatzen dira. Orduan horrek ekarpen bat egitea, xumetasunetik, batez ere seinalatu zerregai fosilen arazoa, ezta. Orduen hitzaldiak, manifestua, gero liburutxo bat saietuko gara egiten ere bai, podcast bat abiatuko dugu, naiz irratiarekin batera, Petroherria izenekoa, pentsatzen dut otsailak abaian edo martxoan izango dugu lehendabiziko saioa, eta bueno, gero dokumental bat ere egiten saiatuko gara, hori da gure proiektu izarra bai. Eta, bueno, hori da pixkete egin nahi duguna, bai. Gorka, itxeropenerako tarterik badago? Dudik gabe eta eskertzen datzut galdera hori, gure ustez arron importantea delako, ez? Lehenik erran edut matiz txiki bat delako importantea, eta gero hartzen dut horri. Matiz txikia erraten nuen ez, eskalaren kontua, bai? Erran bezala Euskal Herrian, eta konsensu zabala, dena gaude berriztagarrien alde, ezta? Eztabaida gehiago korapilatua dago eskalaren kontuan, ez? Orduen badago gizartearen zati bat, erraten duena, haizu ez, jarri ditzagun, energia berriztagarrek etxetako teilatuetan, bai? Industriaren teilatuetan eta erresidentzietan, bai? Hori da alternatiba, erraten dute, ezta? Guk nola baiterez dugu bat egiten diskurso horrekin, guk uste dugu hori beharrezkoa dela, baina hori da osagarri bat, ez da nahikoa, bai? Badire ikerketa desberdinak, erraten dutenak horrek ez duela ematen. Nik uste duten gainatzen digula, zen ez dugun ikusten azpiegitura fosil guztia da zenbat konsumo dugun eta energia fosilak diren dentsitate energetiko handiko gauza bat, hori nahi dugunean itzuli energia berriztagarrietan iduritzen zaigu handiz instalatu dugula, baina gero berez ekarpena txikia da, ezta? Baina aipatzen nuena datu txiki bat. Egin zuten analisia Gasteizko teilatu guztiak, etxe bizitzenak eta industriarenak, plakaz beteta zenbat ekoizten altzen. Bueno, ekoizten zen Gasteiztar bakoitzeko maksimoa, potentzial maksimoa, 2 megabatio ordu. Konsumoa da 40koa, bai? Orduan, bueno, hori da pixkete egoera. Hori da, nolabait errateko, eskala txikiaren, ez, teilatuen potentziala.
Orduan, naiz eta energia kontsumoa handiz jaitsi, hala ere, behar dire, nolabait ere eskala handiagokoak. Nahi badugu ospitalak, behar ditugu parke fotovoltaiko eta eolikoak baita ere, ezta? Hoi aipatzeko. Eta gero itxaropenarena, guziz, beharrezkoa. Nik uste dut gainera gizartea bera, era bereziki mugimendu klimatiko eta ekologista, heldu da arron impotentzia urte batzuetatik, urte arron ezkor batzuetatik, eta normala da, ikusita arazoaren larritasuna, baina nik uste dut ez gara konturatzen nahi, ze abiadura nahi diren garatzen ere munduan hainbertze irten bide eder eta boitak, agroekologiarekin lotutakoak, nekazaritza birsortzailea, mugikortasun eredu berriak Parisen, Kopenhagen, Gasteizen bertan etxeen, berroneratze, isolamendua, gizarte hobe baterako aukera pile bat, behar direna da horiek garatu, horiek martxanpatu, eta energia berriztagarriak dire, nola erran, bertze osagai bat, eta nik uste dut gauza ederran dana bat kartzen aldutela. Mil esker gure atortzeagatik, Gorka, espero egu dena ondo jutea eta martxa jarraitzea. Mil esker onditz, tarte honengatik bai. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik. Bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.